Ongi etorri skateparkaren buruzko leloa. Nire zinegotzi esker, jakin esan dut, irungo gazteek ez dutela lekurik skatearekin ibiltzeko. Nire lehenengo hitza, nire lehenengo zinegotziari uzten diot. Egunon, arazo azten eta gero zinegotzi guztiak konturatu gara, irungo neska guztiak ez dutela skatearekin ibiltzeko leku aproposi. Horregatik eskatzen dute skateparka. Nire ustez oso garrantzitsua izango da non kokatzen dugun lekua. Eta horrela zentriko jartzen badugu denok bat litzateke. Bai, oso garrantzitsua da. Pentsatu eta zuen ideiak oso interesgarriak egin zaizkit. Skateparkaren proiektua horrela eramango da. Orain eguna jarriko diogu. Zer pentsatzen duzue zinegotziak? Nire ustez hilagote batean guztia prestatuko da. Horregatik, bizpahirutoretan parkea egingo da guztiok erabilia izateko. Zeuen garaia da. Idearen hitza oso garrantzitsua izango da eta kontuan hartuko dugu zeuen ideia. Aurrera galdetu proiektuari nahi kezute guztia. Nik semea dauzkat eta beraien ustez skateparkeak gala dauden egituraren antzekoak izan behar dira. Skateparkeak jarriko dituzuen trampa, bordilloak. Beste galderaren bat? Edozein adineko behentzat izango da? Bai, noski baietz. Eskerrik asko etortzea